Kaixo noi, The Prodigy EH izketan. Eta, bueno, hamen gera gemerauntziako bazkideen baileroko zozketan. Ja, uste, bosgarren... Ia, ez, laugarren ia izango da. Egiten duguna ja zozketa hau. Eta, bueno, pixkat, ikusten ari zaten bezala, azte honetan, lau pertsona gartut partez, dakit bestea gaztu indiren edo. Baina, bueno, ja martxoaren amarra iritsi da, ta, eta eskaera gehiena zauden, beraz, hauek dira sartu dianak zozketan. Eta goratzen dizkizuet ze jola zeuden zozketan. Alde batetik aurreko zozketatik zatozenak eta etzen agartu Fallout 4 eta Rocket League. Eta gero, hi honetan bozketa eginda jolaz berria sartu zena, ba, The Witness, ez? Jonathan Blowren puzzleen jolaz berezi hori. Eta jolaz india da, baina benetan lan aldetik izugarri jolaz ona da. Eta, bueno, besterik gabe, ba, zozketari ekingo diogu. Eta... sortea opa dizuet. Ea... bueno, lauren artean dago, eguneko eta bosteko probabilitatea irabazteko, eta ale ba, bentsi jakingo du irabazlea zein den. Ba, 19. bazkidea da irabazlea. Zorionak, hemendik, eta, bueno, jarriko gea kontaktuan zurekin jolas hau zeiteko, bozkatu dezun jolasa pasatzeko. Eta besterik gabe, ez ahaztu urrengo hilera apuntatzea, ze bazkide gehiago zeate eta ez utzi pasatzen aukera hau, jolaza debalde daukazut eta iraztea. Eta, bueno, ba besterik gabe, ondo pasa, eta urrengo hilean ikusiko gea. Ale, agur!